ikusten alduzu zertan ari diren. Zapata garbitzen. Izan ere, Olentzero eta Mari Domingiren bisita izan eta gero, Meltxor, Gaspar eta Baltasar hasi dira bidaia prestatzen zuen etxeetara garaiz iristeko. Aurten ere zuek bidaltzen hasi zareten eskutitzez beteta daukate zakua, eta Elgoibarko dendariak poz-pozik daude zuek eskatutakoa haiei helarazten. Kaixo lagunok, ni Meltxor naiz eta opariz betetan ator Elgoibarrera. Ni Gaspar naiz eta besarkada handi bat bidaltzen dizuet guztioi. 2020an, ikusten ez genuen birus batek dena hankaz gora jarri zigun, ezta? Aurten ez dituzue ikusiko herriko kaleetan errege magoak. Ez duzue antortxen usainik sumatuko. Ez duzue danborren hotsa entzungo. Ez da espaloira eroritako goxokirik jasoko ere. Baina ondo ikasi dugun bezala, ikusten ez diren gauzak ere existitzen dira. Meltxor, Gaspar eta Baltasar badatoz, inoiz baino ilusio handiagoarekin gainera. Ni Baltasar naiz. Musu handi bana. Badakizue, idatzi gutuna, garbitu zapatak, eta oheratzen zaretenean ez ahaztu, ametsak askotan bete egiten direla.